Apunteak, ametsak, oroitzapenak, hausnarketak, pasadizoak, pentsamendu laburrak bildu ditu Karmele Jaiok alfabeto moduan antolatutako liburu berezi batean. Arrisko bihotza, taupaden alfabeto bat du izenburua liburu berriak eta Donostien aurkeztu du Elkar argitaletxearen eskutik. Esango nuke idazle baten kuadernoan aurkitu daitezken hainbat gauza ez, testu laburrak, batzu laburragoak, beste batzu luzeagoak, apunteak, oroitzapenak, hausnarketak, han eta hemen argitaratu diren zenbait iritzi baita ere, zenbait poema ere prosara ekarriak, denetarik dago, eta pixkat, guztietan nire begira dago, ez da, errealidadeari begira, ikusten dudana, sentitzen dudana, hori jasotzen dut, modu ezberdinetan, hor daude agertzen dira egia esan, nire liburuetan agertzen diren betiko gaiak, giza harremanak, isiltasunak, esangabeko hitzak, eta honetan agertzen dira oso modu nabarian ere familia, txikitako oroitzapenak, agertzen dira aita, ama, amona, guzti horiek biltzen dira Arrisko bihotza liburu honetan. Liburua egituratu dut hiztegi bat izango balitz bezala, A-tik zetara, barkatu. Hainbat hitz bildu ditut eta hitz bakoitzak badauka bere definizioa edo hiztegiak ematen duen definizioa, baina horrekin batera nik idatzitako testu bat. Zergatik hiztegi moduan, iruditzen zait hiztegi batera jotzen dugu, ez dugunean ulertzen hitz bat edo definizio bat bilatzen dugunean, eta nik uste dut ere idazketara ere horrela jotzen dugula, ez? Ulertzen ez dugun zerbait ulertu nahian edo errealidadearen definizio baten bila, ez? Eta, baita iruditu zait hitzak nire bizitzan duten garrantzia ere azpimarratzeko, hitzei liburu honetan protagonismo bat ematea, ez? Iruditu zait egokia. Bakardade. Askotan sentitu naiz isolatuta jendetzaren artean. Eta iruditzen zait, idazteko beharrezkoa dela bakardade hori sentitzea. Maria Zambranok esaten zuen beretzat idaztea zela bere bakardadea defenditzea. Eta idazlearen bakardadea defenditzen zuen Margari Durazek ere. Liburuak idazten dituen pertsonaren inguruan, beti egon behar du besteengandik banantze bat, esaten zuen. Egilearen bakardadea da, idazteak berezkoa duen bakardadea. Egilearen bakardade hori beharrezkoa izan da ere, bakardade hori hausteko idazten dugula iruditzen zait. Komunikazio falta bat asetzeko. Idazketak babesleku bat ematen digu, eta espazio bat barruan duguna modu sakonago eta zehatzagoan komunikatzeko. Ematen digu aukera, mundutik urruntzeko, mundua gertuago sentitu ahal izateko. Gonbidatzen zaituztet, Arrisko bihotza irakurtzera, nik oso modu librean idatzi dudan liburua da, eta ere gonbidapena da, zuek ere oso aske, eta modu librean irakurtzea, izan ere bakoitzak erabaki dezake nola irakurri, hasieratik, bukaeratik, erditik, testu solteak dira, eta askatasun osoa dago bakoitzak nola irakurriko du.